Mendifilm Festival Bilbora Bizkaira etorri zen, igezko urtean, eta nik uste dut gustatu jakela emaitza eta horretxegatik itzultzen direla barriro eta gainera proiektu barriekin eta erabarrituta agertu da, ezta? Lagin bat daukagu gaur, eta hemen daukaguz kultura, aisialdia, kirola, gure kirol sarraren berzino modernoa da, mendi gailur handietako kirola, eta nik uste dut bilbotarrak eta bizkaitarrak pozik geratuko direla aurten be festivalarekin. Eta horrekari hau zoragarria da, eta metroan egoteak, ez da zenbat pertsona dira, baina 100.000 pertsonak ikusteko aukera eukiko dabe, batetik bestera metroan argazkia egon. Eta gainera jende barria, diferentea, eta segun eta zelako eguneko ordua izan, koloreape desberdin erakusteko moduko erakusketak. Metroari eskerrak egon barriako salde horretatik. Mendifilm Festival es la segunda edición que viene a Bilbao, empezó el año pasado, a situarse y a centrarse en Vizcaya. Tuvimos ocasión de conocer el festival y la verdad es que yo creo que tanto a ellos como a los vizcaínos y a las vizcaínas nos ha merecido la pena. Este año repiten con nuevos proyectos y bueno, este antecedente es una magnífica muestra de cultura, de arte, porque las fotografías son fantásticas, el espacio expositivo, pues yo creo que es imposible que pueda pasar por un espacio expositivo más gente en menos tiempo. La verdad es que la gente se detiene y está viendo las obras de arte de algo que además de cultura, por lo tanto, es ocio, es deporte de élite y es deporte de vanguardia del viejo deporte del mendigo y sale en Euskadi, por lo tanto, completo. Ikaragarri politak eta ikaragarri espektakularrak diralaz da. Eta gainera oso ondo dator metroko gogoagaz. Metro betidanik jakin izan dau eta aurton gehiago gure 18. urteurren honetan betidanik jakin izan dugu Bilbo handi eta Bizkaiko gizartarentzako zerbitzu bat garela. Eurei begira gagoz eta hori da gure helburua. Hortaz, gizartaren zerbitzuerako gagozanez, eskaparate itxela gara holango esposizioak edo esposaketak izateko, ezta? Pentsa metrotik egun baten 300.000 pertsona pasatzen direla eta geltoki honetatik egun baten pasaldire 10, 12, 15.000 pertsona geltoki honetatik gero beste geltoki batzutara joango dira. Hortaz, jakin badakigu eskaparate itzela garela eta zerbitzu hori emateko gauzala. Jimmy Chin argazkilari estatu batuarraren argazki erakusketa zabaldu dugu Bilboko metro geltokietan, eta hau izango da nolabait esateko aurtengo Mendifilm Festivalari hasiera emateko ekitaldi berezia, ez? Jimmy Chinen argazkiak oso ezagunak, oso famatuak mundu osoan zehar, mendia, eskia eta abentura historia kontalari ikaragarria da, National Geographiceko zuzendari handienetako bada, eta aurten gaur bertan hasiera eman diogun erakusketa honeri Jimmy Chinen bizita izango du abenduaren 12-tik 17 bitartean festivaleko fetxen barruan. Guztira betalo argazki aukeratu ditugu erakusketa egiteko eta gaur esan bezala indautxun jarri ditugu lehendabizikoak, baina hemendik abenduaren bukaera arte metroko geltokien barrenean mugitzen egongo dira. Abenduan bilduko ditugu 3 geltokietan, Indautxun, Abandon eta Aldezarreko geltokietan. Eta, ematen dugu lurrazpia etorri garela, ez? Baina, lurrazpia ere mendiko kulturaren tarte bada, azken finean bidai bada, kanpoan eta tontorretara egiten den bidai bezala, lurrazpian ere bidaiatu egiten du, ez? Horre metafora bat sortu nahi izan dugu metro erabiltzen duten bidaiariekin, eta beste alde batetik, goizian goiz edo gauko azken orduetan metroen barruan arduratuta doan orori aukera bat eman nahi izan diegu beste bizipenak eta beste ikusmira izateko.